Ongi etorri aurtengo emanaldira. Emanaldia hasi aurretik mugikorrak itzaltzea, ez jatea eta isiltasuna mantentzea eskatuko dizuegu. Espero dugu emanaldia zauzatzea. Txalo beroa. Pantaila kontzieta denokin batera bi urtoko zaizkigu handien pareko. Bueltan da kantatuaz guazeneko gatoz, sei eta zazpiutekin harritzeko gogoz. Zortzi behatzuteko kirolean bigar, suik Karolain atzatuz goza intentzioz. Hamaika urteko trapeatzen gatoz, asko saiatu gara denok elkarri. Batieran bagatoz gure txinurekin, txorrundeki da bestezkoz pixka bat. Antzerkia eta gurra badatoz azkenik, espero dugu pozik batea eskolatik. Eskerrik asko Elena, zure lanagatik, baita zuei eskerrak etortzen.